Eta, Gregorio, behin pasau ziren nien berriztik, gerra guztizean, solda guztizek, eta enseguida ipini ziren berrizko ayuntamentuen, ja, alkate barriz, eta... Da, zer komentatzen zan etxien, ero, jentie biurraz bizi zan, ero... Ze, hori pasau zan aprilien, eta zuen aite pentsetot erue bela, ero, hoxe pentsatzen dugu, behintze, Juli juen, Santana inguruen, ero, hogeta zei, ero. Apriletik, Juli jor arte, ba, hor ba, dauze, maietza ekaina ize hiru hilabete, aikean berrizen egongo zan, eta ikusi ingo ziren ba, berrizen ze pasatzen zan, ero batzuk kartzela erongo zan, ero... Da ama mobiduko zan, bai, batan batean ajuten, ez, mesedi eskatzen, ero... Da, jo hori ikien jen, zazu, babilo egin ja. Bai, da ama mobitzen zan, ez, ba? Zau ez, Gregorio? Bai, berriz dena aintamentu, eta... Zuetzinen juten salbokonduto biletan, juten zinen, da nogana juten zinen. Ba, zera, orduan lehen akeltxo. Duralde, bai. Akeltxo. Da, ormazteiko, beste bat akarru entortzena, alderdi bat amantxu euken. Ah, lazpita. Da, ake mokapeniko... Sekretari zuen, ba? Ba, sekretari zuen, horrek. Bai. Horrek bat zinen, nahi jena, zera. Da horrek itotzuen, da amantzako behute zinen zau bide, da emototzuen zuri, amantzat. Inoz emon barripe, baina ba gehizan enten bai. Baina inoz emon barripe bai, ba. Inoz unha, da emon barripe, asko lehen. Da amai bilizan, bape barripe, juen zan. Bape barripe bai, juen demonez. Baina horik, aike jakartzela neguen, baina aike kartzela joan aurretik, bera, barri do joan zan biherrera, saldi berrera? Zangur otorre... Egin amazan ez egin, bat juen nizek juizan behar, azko izan. Seguramente, tegin, juizan behar, tegin. Eskorri lebete, lebe. Eta, susmoren bat erokiban haikin, nire bile etorri leikez, ero... Batan batean amena zuen, ero. Eta, zemur, sekulo. Sekulo. Zai garrona egizan, zaztu behin. Ez. Giben amazan, intzen izan. Gero, papelo geti bat egin berza... Gurin amak, ni bildut bat egin... Haren ez egin nungo aintzamentukako egin hau papela firme dago dago nabakizun bat ez ezta hau papela usien gifirmoz, hau firme usien egun txuak azela. Osea, hori... Zauri zautzen batek, aintzamentuko batek. Aintzamentuko bez, bai aintzamentuko enpliek deuna gero da hua jau hau firme betan da nik ukenzen da nire zen papela egin hau. Osita usita gara hau papela. Hori papela egin ezin gifirmoz zelan bez, bestela, gehu zekizera, bakizera, doiztok urlokarako. Gehu beste zekizera, berrezko kurian hau, lengua beha, firmanti zekizera zaratzen da. Zekizu hamei, honek zilik zilein, kontenia, kubridu hartin, ba, hau gero torre gintzia torrekoa gero. Hora, ose, tablo bat zekin. Kura, ose, kura parrokoan hau, kusina. Forja da. Ba, hor duen egoizu bizitzen. Ba, hor duen egoizu bizitzen. Abadetxien, abadetxien.